Bengo urtetik ja bueltak aitzian bai klubetik alako proba berzi bat inbertzala. Zioak gure kabuz iritzea lanian, nahi ginen zozein kluba danantzako izango zana, ezta? Ziren lanian, elkar lanian, hitzaiten udaletxekin daula. Bengo urten stand-by gatu zen, eta urten bai igual behek etorri dela, udalak etorri dela probateko itzeko eta udara pixka luzatzeko. Laurak eta laurdetan patinetan hasten da proba bat, lineako patinetan, getaitik atera, sautza, getaira buelta, sauta eta getaia bukatu. 15 kilometroko proba bat izangoa. Eta bigarrena, hemen zauztik ingo duna, zauztik getaira, funda etorri akorrika, azterketa. Hori bostak eta horretan. Eta hon bat problema da, pixkana indarra hartzea eta urtiak pasa hala, aber lortze duen, holoko proba garrantzitsuak izatea kirol egutegia. Aprotxatu dugu beste gure bi sekzio dian, dela gutxi herrikirola sartu den ere bai, horiek erakustaldi bat egiteko arratzaldian, aurretik eguerdian, jinkana ondoren, ordu batak aldeen edo, alterofilako erakustaldi bat egiteko. Eta gero ja, eguna bukatzeko, kontzertuak, jendea animatzen da, etortzen da, tabernatxo bat egiteko ere bai, hori, guretzako diru pixkat edatetzeko, zentraleako, eta gauzak edazko klub bat pixkat indartzeko ere bai.